animatzeko esan nahi dut, ez da, gauza zaila izan daiteke segun bakoitzak ze helburu edo daukan, ez? Baina, proba egiteagatik ez da zer gertatzen, orduan nik animatuko nituzke, ez da kriston ondo marraztu behar edo kriston historia epikoa kontatu behar, ez da? Idea txiki batekin eta lau trazokin egin daiteke lan politia.